Donostiako zinemaldia bihar bukatuko da eta bihar jakinen ditugu sariak eta nor jaso dituen. Baina hemen sail ofizialean leian aritu diren pelikula kritikatzen bi pertsona baditugu, hemen baditugu Gorka berezi hartua eta Gontzan Lagote, zer modu zaudete? Ongi, zu? Ondo, bai. Bai, orain bai, bueno, zuen kritikak entzun ditugu, baina orain tokatzen zaiguna da kiniela pixka bat egitea. Gure kiniela eginen dugu. Eskatuko dizuedana da atzera joatea, ze aspaldi ikusitako pelikulak izanen dira batzuk, beste batzuk berriago izanen dituzue. Baina bueno, urrezko maskorrarekin hasiko gara. Urrezko maskorra nork irabazi dezake, nork eraman dezakeen? Ba, igual duela uste dut bi urte edo hiru urte irabazi zuela Isaki Lakuestak, baina aurten sail ofizialera ekarri duen pelikula nik uste dut bauzkala boletoak, bueno, nik uste dut asko gustatu den pelikula bat izan dela orokorrean, eta bueno, ezakit, apustu bat egitekotan beti zaila dena eta normalean ni behintzat ez duena inoiz asmatzen, ba, bueno, ala, ni apustua hori izango litzate, bueno, Isaki Lakuestaren. Agian aurten asmatzen duzu. Gontzal? Bai, neri ere gehien gustatu zaidan pelikula hori izan da, baina gau pixka bat mekanika argitu beharko zen nuke, zera gauza bada esatea zein gustatu zaigun gehien, eta beste bada esatea... Zuen ustez, nork eramantu dut. Hoi beste kontu bada. Ez da zein... Kau, segera hor beste... Edo zuek nori emanen zenioketen, horrela eginen dugu. Bestelako kondizionamendu batzuk sartu hori dira olako erabakietan, bada diplomazia, interes komertzialak claro, eren ikustetan badira izaten direla, interes artistikoak gutxiagotan. Bale, ba horrela eginen dugu, zuek nori emanen zenioketen, bale? Orduan biok pelikula bera, hautatu duzue. Neri gehien gustatu zaidana Lakuestana izan da, gero ere asko gustatu zaidan ere... Rojo, pelikula argentinarra, hori hasierako egunetan ikusi genuen, nahiko arkabean pasatu dana, baina bueno, niri ere asko gustatu zaia pelikulari. Bai? Bai, egon dira, gero, bueno, beste plano batean, baina Claire Denisena niri ere gustatu zitzaidan, High Life, baina ez dakit, bueno, bai, izan liteke hori ere sariren bat eramaten duen pelikula bat, zuzendaria kontuan edukita, bueno, ze plantilla eduki duen, eta bar. Baina, pelikula bat aukeratzekotan horrela, nik uste dut Entre dos aguas, Isaki Lakuestarena, honi. Bai, nik Deniz ere ikusten dut, kinielatan ez dakit pelikula honenana, gian zuzendari honenana, zinemaldiari, Donostiako zinemaldiari, komeni zaio, prestigio aldetik, olako zuzendari bat saritzea, eta orduan... Zuzendaria esan behar nizuen urrengoa, zuzendariarekin, bueno, pues, no? Agian, neri utzitzaidan asko gustatu Denizen pelikula, baina, bueno, akaso kondizionamendu horiek kontutan hartuta, ez dakit, ze puntutara ino, eragiteko almena izaten duten hor epaimaikideen erabakian, baina, bueno, izaten alda Denizena zuzendari hon enarena, ez dakit. Bai, bueno, ni bueltatzen ez Lakuestara ere zuzendarian, nori emango ni egin arregla. Normalean pelikula eta zuzendaria bereiztea saia egiten da bat, bueno, egiten dute, pixka bat banatze aldera, baina normalean saia izaten da. Bai, eta batez ere nik uste dut, Entre dos aguas baduela apustu hau egin duena, ba ezakit, realitatea, fikzioa, bueno, margen horretan, ezakizu oso argi inoiz, nun dagoen, ez, dialogo hietan, hori guztut, ba, gola, zuzendarian aldetik apustu oso importante bat, ez, oso argi bat, eta oso ideia, ba, ez daki, klaro batekin egindako filma, orduan, bueno, ba, bai, nik nori emango nioken, ba, bere kontrara, bueno, bai pelikularako, bai zuzendarirako, dagoeneko baduela etxean maskorra, eta orduan, ez dakit hori ere kontutan hartuko duten, eta, bueno, bermutek ere badu, eta bermut ere izaten alda hautagai bat, zuzendari onenaren sari hori eramateko, baina etxean ere badu, bueno, pelikularen maskorra. Bueno, bigarren batek ez dio kalterik eginen eringuari. Baina ez dakit, erabaki hartzeko orduan sepuntutaren jo lako gauza kontutan hartuko dituzten. Bueno, aktorekin nua. Emakumezkoa? Gizonezkoa? Emakumezkoa. Piskat, pentsatu beharko nuke... Nik uste izan direla, interpretazio intensoak, ointxe bertan ikusi dugun pelikula... Emakumezko gehiago ikusi ditugu gizonezko baino? Protagonista paperetan eta? Galdera,
a ber, hola... Edo gizonezko hola pertsonai potenteak eta gutxi akaso? Nik hola, bote prontoan, errepasatu beharko nuke, baina sanen nuke nahiko parekatu. Bai, bai, nik ez daukat oso argi ere... Vale. Pixka, beteka... Pixua norbanetan. Galdera hori soberan genuen orduan. Vale. Bai, bai. Ia, zer ikusi dugun eta zer ez ere, ja ez daukagula oso klaro behar bada, ez? Ez, aktore, emakumezko aktorena, ba ez dakit, bueno, bintzat aukera bikoitzak Juliette Binoche egituz, sail ofizialeko bi pelikuletan agertzen da, Naomi Kawaserenean eta Claire Denisenean, bi rol oso diferente egiten, gainera, ez dakit batengatik edo bestearengatik eman dizaioke, baina, bueno, lehen pixka Gontzalek esan duen, gauza berdinaren gatik, zinemaldiari komeni zaio hori ere. Orduan, ba, bueno, posibilitatea da ez emakumezko aktore honenarena, ba, bueno, ne aposto egitekotan Juliette Binoche. Bai, bueno, eta nik ere aipatuko nuke, hantxe bertan ikusi dugu pelikula norvegiar bat, hor ere oso interpretazio intensoak daude, eta bereziki amaren rola egiten duenarena, bada, bueno, sekuentzia, dena da sekuentzia da, baina bada pasarte bat, esate baterako taksian da, dagoen, itzik esan gabe, bost minutuko pasarte bat da, eta, bueno, nik uste, olako gauzak ere baloratu behar direla, naiz eta, bueno, ez izan horren ezaguna. Bai, gaina, bueno, pasarte azkeneko pelikulanetan Blind Spoten, momentu oso diferentea ditu ere, bueno, hor bago bere alabak, no, bere burua botatzen du lehiotik, eta horra ondoren alako antxietate atake bat bezala, eta, bueno, baitu oso goian dauden puntua gantzespen horretan, baina gero gora bera horiek ere nik uste dut, oso, bai, bai, oso interpretazio on bat egin duela. Kusi berria dugu eta bain digan ez dugu guztiz, barrera du liseritu. Epaimaiaren sari berezia goten da, gaur Gorka eta Gontzalen sari berezia emanen dugu. Bai, bueno, hori izaten da batzutan konsolamenduzko saria. Nik uste batzutan izaten da, segun nori ematen zaion pelikula honenana, pues bueno, hor egon diren beste biru hautagaien artean bat hartzen dute, eta pixka bat, azkenean, Epaimaiak, bueno, beste sari bat eman nahiko genuke, ezin dugu, pelikulari eman diogu batzutan egin dute, bi pelikulari ematea, baina bueno, normalean... Badun kontsolamenduzko hori nori emanen diogu. Segun gauzak nola doazen, azkenean nik uste hor diplomazia kontu bat ere izaten dela sari banaketa, baina bueno, adibidez, Antonio Latorrek ez baldin baduera maten, gizonezko aktorearen saria, pues, agian El Reino izaten alda, baina pelikula espainiar batek eramaten baldin badu pelikula honen arena, La Cuestana, pues, agian High Life edo... Bai, hor beti puzlea osatzea izaten da kontua. Bai, orduan, nik uste... Azkeneko pieza jarri beharra orduan. Bai, nik uste da, azkenengo hor pixka bat zintzili galditu den pelikularen bati, pixka bat aitorpen egiten zaiola, eta bueno, esaten dela, ez? Bueno, nik pelikula sari berezia, baina pelikula bereziari edo arraroari nahi baldin bada saria ematekotan, ba, behar bada, izu Peter Strickland-en infabriki, ba, batez ere oso gauza bizarroa eta oso arraroa izan delako, ez? Bueno, da pelikula hoetakoa, seguruna, edo gorrotatzen duzuna, edo, bueno, ba, proposatzen duen bidaia horretan sartzea baldin bazara, ba, oso ondo pasako duzu, orden? Sikiera zer esan eman duen, alde horretatik, denen hau tan. Ja, puntuanetara iritsita, orduan, zein da gomendatuko zenuketen filma ikusteko? Mendikan kanpo. Eta zein ez. Ba... Hau igual zailagoa. Ni La Cuestana gomendatuko nuke, nahiz eta jakin, eta are gehiago gomendatuko nuke, entre dos aguas ikusi aurretik, inork ez baldin badu ikusia, La Leyenda del Tiempo ikustea, batetik, oso pelikula bekaina delako, baina bestetik, bien arteko lotura lausoa delako, azkenean, pertsonaiak eta aktoreak errepikatzen dira, eta, bueno, bata ikusi gabe beste ikusten alda, baina, bueno, nik uste interesgarria dela binomio hori ikustea, eta gian hasi, La Leyenda del Tiempotik etxean, eta gero ja zinemaretoetara ailegatzen danean La Cuestana entre dos aguas. Nik gero ez dakit, ba, igual, hainbeste zer esan emanez duten batzuk ere gomendatzea bat iz, bueno, bai, entre dos aguas noski gomendatuko nuke, aipatu duzun Rojo ere, naixa eta Argentinarraena nik uste dut badela pelikula berezi bat, klima berezi bat sortzen duen pelikula bat, eta Angelo ere gomendatuko nuke. Batez ere, uste dut dudalako jartzen duela puntua gai oso
komplexu batean, hau da, arrazakeriari buruzko pelikula asko ikusi ditugu, baina, nolabait, klase altuko jendearen irekitasun kulturala nola izan daiteken beste mota bateko arrazakeria bat elikatzen duen zerbait, ba, horrela planteatuta nik ez dut segurunea lehenago ikusi pelikula batean, gero? Emaitza berra ez da borobila, falta zaizkio gauza batzuk pelikula horri, baina uste dut, puntuan un jartzen duen, oso, oso gauza berezia dela. Bai, bueno, eta nik ere garrelena aipatuko nuke, bada pelikula oso frantsesa, bueno, komedia giroan egina dagona, eta gero, batez, bueno, bestea beste aipatuko nuke, oso oso laburra dela, hirurogeita hamabost minututan kontatzen du kontatu beharrekoa, eta hori oso oso eskertzekoa da, ze behin baino gehiagotan, sail ofizial hontan ikusi dugu, pelikulak luzatu eta luzatu, amaiera bat, bigarren amaiera bat, hirugarren amaiera bat, eta batzutan gehiegi. Eta bat ere gomendatuko ez nukena, hori ere galdetu. Hori bai, galdetu dut eta ikusten nuen, ez zinezela hortara sartuko, baina bueno. Ni hor txintxoak izateko gogorekin gaitu zen. Hore harra, benetan, ez nuen bat, ez dut bat ere maite izan. Iruditu zitzaidan, ez bakarri genero pelikula bat akziozkoa, bueno, olakoak zilegi dira olako sail ofizialean izatea, baina bueno, gehien bat aipatuko nuke, bueno, ez dela, pelikula txartxarra dela, ez duela gidoirik, historioak ez duela esanka ez bururik, eta orduan, bueno, naiz eta zinema korearrak ale ederrak utzi dizkigun, eta batzuk hemen Donostian bertan ikusteko aukera izan dugun, oraingo hontan ez dute asmatu pelikula horrekin, nire uste apalean, behintzat. Bai, horretan, ni nahiko harrituta gelditu nintzen pelikula hori ikusi ondoren, nolatan ikusi dugun hori sail ofizial batean, ez? Eta niri oso interesgarri iruditu zait, azken urteetan eginda apustu bat, bueno, generoko zinea ere sail ofizialean sartzeko, eta bueno, niri hori apostu interesgarri iruditu zait, baldin eta pelikulak zeozer baldin baduka, baina kasu honetan, bueno, ez dakit, ba, tiron txala da on batzuk baditu, baina hortik aurrera, ba, ez dakit. Zergatik ikusi behar izan dugun hau ez. Bueno, beti badagolako baten bat horrela. Bueno, eta bueno, hori ere aipatu izan zen, ez? Badago hor industria kulturalean pisu handia duen ekoiztetxe bat horren atzean. Eta kaso, pues, Roma kuaronena beste sail batean ikusi, hemen Donostian ikusi alizateko, pues, ekoiztetxe, bueno, etxe horrek ere pues, sartu zuen sail ofizialean pelikula hau, auskalo, ez dakit, olako negoziaketan nola egiten diren, edo bakarrik irizpide artistikoari behiratzen saion autaketa egiteko orduan. Ba, ni uste pelikulak ikusi ondoren posible izango bagenu hemen industriako jendeak eta hitz egiten dituen, ba, ez dakit, solasaldi horietan sartzea, baina ez solasaldi publikoetan, baizik, eta pribatuetan. Segura aski beste mota bateko tertulia bat edukiko genuke oraintxe bertan. Bueno, nik behintzat eskertzen dizuet egin duzuen ahalegina. Badakit konpromezu batean jarri zaituzte dela. Ni dena den gauza bat aipatuko nuke ere. Lehiaketaz kanpo dantza gelditu dela. Eta hori nahiko ulerkaitza da. Esan dut, ja behin sail ofizialeko pelikula guztiak ikusita, dantza ere ikusi dugu, sail ofizialean zegoen, lehiaketaz kanpo, eta nik ez dakit zein den irizpidea esateko, zein esaterako, bai urbizuna argi zegoen, telesail bat zelako, edo kuerdana bestelako emanaldi mota bat zelako. Baina nik Donostiako zinemaldi batean ikusi dugun pelikula ikusita, nik uste Donostiako zinemaldiari eskatu behar zaiola, pixka bat ausardia gehiago, eta euskal zinemaz izatea apaingarri hutsa, ez? Eta horrekin lotuta ere, bueno, oreina ikusi dugu zuzendari berriak sailean, naiz eta, bueno, dena dakigun Koldo Armandozek 20 urte daramatzala pelikulak egiten. Eta iruditzen zait bazeukala ere sail ofizial honetan lekua, baina bueno, inolako dudari gabe, ez? Eta ados dantzarenarekin ere, noski, ez dakit zergatik gelditzen lehiaketaz kanpo. Lehiaketan zerro este gauza ikusi ditugu. Baina, La Cuesta eta Almandozena hartzen balin badituzu, bakoitza bere ere muan, baina oso oso paraleloak dira bi pelikula horiek. Bueno, hemen gelditzen da gure aldarrik apentxiki hau. Ba, bikote, mila esker, zuen lan honen gatik, ze lan askatu dizuet oraingo honetan, eta gozatu gelditzen dan gutxi honetaz. Eskerrik asko. Eskerrik asko.